Zerk egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da. Bakarrik zaude, begizuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Nundi zatozte? Elgoibar. Eta lehenengo aldixa da? Bai. Miribillatik, San Adrián Institutuatik. Ipajaldetik, Baionatik, Etxepare Lizeotik. Gasteiztik. Donostitik. Ni Erandiotik. Ni Gasteizetik. Irunetik. Bilbotik. Lezotik. Eta zer modu? Oso ondo, hemen gozatzen euskaraz. Lehenengo aldia da, bai. Eta zein impresio? Izugarrizkoa. Jende pilo, musika pilo, liburu pilo, boa. Izugarrizkoa. Ezer giro politxa guala eta gustora goten dala. Bueno, pixkatago biauta, porque pertsona asko dauz. Bai, jende asko dago eta oso zaila da hortik ibiltza. Ambientea, jende asko dago toki askotatik. Jende asko oraingoz. Pentsatzen nuen jende gutxago zegoela, ez nuen imaginatzen horrelako esena. Eskola asko daude gaur. Ambiente asko dago. Eta zer ingo duzue gaur, zer ikusi, zer erosi? Lehenengo ariketa bat bidali gutena irakasleek, eta gero abertze jugu gustatzea egun eta musika diskaren bate bai erosiko dugu. Azaldu ze ariketa den? Joan bargara azoka, eta aukeratu barritugu 3 gustatzen zaizkigunak. Eta egin bideo bat erakusten pixkat, eta zergatik gustatzen zaizkigun. Atera bergera taldeka, argazkiak azokekin eta liburuekin eta hori, ikusteko toki hau eta. Esan digute, begiratzea zer dagoen eta idaztea, ze idazle etorri diren, kanten berri eta horrelakoak. Eta ze moduz doa kuaderno erdi utxik edo betetzen? Bueno, betetzen. Rock talde interesante bat ikusi dudala. Oraindik bakarrik musika erosteko eta bere artista desberdinak ikusteko eta hori. Eta ilara luze hau egiten ari zarena zertarako? Zetak ikusteko. Bai, Peio Reparatzen taldea eta hori. Ikusi pertsone famatuei eta beraiekin argazki batek. Disko guztiak ikusi, erosteko, ze asko gustatzen zait musika. Gehien bat, abeslariekin eta horrela argazkiak ateratzea, ni parte horretara noa gehien bat, ze azkenean hor abeslari famatuak daude eta gustuko ditut bera abestiak. Eta zuek libururen bat edo fitxatuta? Ez bakarrik musika. Bizaro, erosi dut boltsa bat. Eta gero, tailerretan parte hartuko duzue, kontau zelako tailerra dan? Antzerki tailerra eta berak beste bat. Ni film tailerrian hartuko parte. Filma bat ikusiko dugu, baina ez daki nolako izango den. Eta zer tailer izan da hau irudienekoa? Izan da audiovisualen tailer bati esplikatu dugute, tailerra nolako zen. Eta gero film bat eskaini dizuete zerren gainekoa? Orain gaztei buruz biltzairen eta... Eta ikusentzunezko alorra gustoko duzue? Bai, asko. Mauriziaren eta esplikatu daukute nola martxan ziren haien musika egiteko instrumentuak. Esplikatu dauku nola egiten duten soinuna asketa eta argazkiekin ere nola proiektatzen dituzten. Orduan Durangoko azoka errepikatuko duzu hurrengo urtetan? Ziur aski baietz, bai, noski.